Gure ustez, EAeko hiru hiriburuen artean, Gasteiz da trenbidearen ondorioz zatiketa urbanistiko handiena pairatzen duena. Trenbidea Gasteiz erdibitzen du, ia 7 kilometroko luzeran, egoitza zoruari dagokionez, eta arazo horri, historikoki zenbait konponbide bilatu izan zaizkio, abiadura handiko trenaren proiektua baino askoz lehenago ere. Adibidez, 1957an, Apraizanaien zabalgune proiektuan planteatu zituzten Lurrazpiko bospasei tunel, Gainazaleko Bizpahiru zubirekin batera, eta proiektua etzen aurrera egin, ez zuen aurrera egin proiektuak. 1956 eta 1976ko plan orokorretan ere planteatu zen trena aldatzea eta eramatea iparraldetik, hiriaren iparraldetik, eta planteatu zen geltoki berri bat egitea El Pilar eta Arriaga tartean, hori ere etzan egin, baino, kasualidadez edo ez, abiadura handiko trenarekin, 2005an aldatu zen lurralde plan sektoriala, eta planteatu zen soterratu behar zela, lurperatu behar zela Lako Arriagatik, eta justo puntu berdinean, El Pilar eta Arriaga artean, kokatu behar zela geltoki berria. Eta hortxe egonda planteatuta 11 urtez, 2005-etik 2016ra bitartean. 11 urte horietan, adibidez, abiadura handiko trena zijoanez Lako Arriagatik soterratuta aldatu behar izan zen auzo baten diseinua, Borin Bizkarra auzoaren diseinua, hain zuzen ere, eta esan behar da, 2016ko irailean, legebiltzarrerako hauteskundeen erdian, EAJak iragarri zuen aldatuko zela proiektu hori, ezta? Eta ja, etzala soterratuko Lako Arriagatik, baizik eta gaur egun doan ibilbide beretik. Eta beraz, geltoki berria egongo zela dato kalearen amaieran edo inguru horretan. Hau guztia gogoraztea garrantzitsua iruditzen zait, ikusteko pizka zelako improvisazioa egon den, proiektuaren inguruan, baina baita ere erakusteko hasiera batean auzotar batzuk ez zeudela afektatuta trenagatik eta gaurkoz afektatuta daudela, ezta? Eta hitz egiten ari naiz noski Salburua eta Zabalganako auzotarrei buruz. Zeren 2005ko berzio horretan, 2016ra bitartean indarrean egon zena Salburua eta Zabalgana ez zuten izango trenbiderik etorkizun batean, baina 2019ko uztailean Espainiak argitaratu zuen azterlan informatibo berri bat, Gasteizko soluzioarena, abiadura handiko trenari buruz, eta bertan sorpresa bat hartu genuen denok, zeren 7 kilometroko ibilbide horretatik, erdia bakarrik proposatzen zen lurperatzea. Eta beraz, kanpo uzten ziren, gaur egun 50.000 auzotar gutxi gora bera, Zabalgana oaintxe bertan da Gasteizko auzorik populatsuena, 30.000 biztanlerekin, ia, eta Salburua handienetakoa 20.000 biztanlerekin. Bi auzo horiek planifikatu zirenean, eta gutxienez 2016ko iraila arte, ez zuten izan behar trena alboan edo gutxienez haren afekzioak ez zituzten izango etorkizunean. Ez da, imaginatu, erosten dezuela etxe bizitza bat, oaintxe bertan, esaten dizute trenaren ondoan ez lasai, ze hori lurperatzeko plan batzuk daude, aspalditik gainera, eta egingo dira. Eta 2019an, 2016an iragarri zen aldatuko zela, eta hori efektibo egin zen 2019an. Eta hain zuzen ere, horrexegatik, Gasteizko lurperatzea izan da adifen historian alegazio gehien jaso duen proiektua. 11.000 eta 500 alegazio jaso ditu, oraindik erantzun gabe daudenak, eta ja pasa dira 3 urte. Egia da Elkarrekin Podemos ziuren proposamenak aipatzen duela Zabalgana eta Salburua, haien zioaren amaieran, baina bakarrik aipatzen dute, bakarrik esaten dute konpondu behar zaiela merkantzia trenek sortarazten duten zarata, ezta? Gure ustez hori konpondu barko litzateke, baino ez bakarrik hori. Ze bertan trena ez dago aurreikusita lurperatzea, eta beraz, ezi efektua ez da konponduko, eta beraz lotura urbanistikoak kaskarragoak izango dira konponduta balego baino, eta baita ere aipatu behar da, bidaiarien trenek eragingo dituzten zaratak. Beraz,
Bueno, horrexegatik ezin dugu babestu Elkarrekin Podemos Iuren proposamena, zeren badaukagu sentsazioa, azken finean, proposamen horren atzean, naiz eta horrela ez den esaten, badagoela lurperatzearen kontrako ideia bat, ezta? Guk ere, arrazoia ematen diegu, sentsazioa daukagu pikin bat eskasa gelditzen dela 2019an diseinatutako trenbideen proposamena, planteatzen dira bi bide abiadura handiko trenerako eta bakarrik bat beste trenetarako, 3 arirekin, balioko dutenak merkantziak eramateko eta distantzia hartaineko trenetarako, eta pikin bat eskasa iruditzen zaigu. Baina, akaso, asuntoa da, aurreikuspenak, merkantzien trenen aurreikuspenak ere, batzuetan puztuta egon direla, ezta? Eta hori salatu genuen aurreko eztabaida batean Jundizeko plataforma intermodal berriari dagokionez esan genuen Jaurlaritzak puzten zituela edukiontzien eskaria, ezta? Eta nola Espainiako gobernuak esaten zion puzten ari zela izugarri eskari hori. Eta akaso, iruditzen zaigu, sentsazioa daukagu Elkarrekin Podemos Iu ere pikin bat puzten ari dela baita ere merkantzia trenen ibilbide kopurua, ezta? Uste dugu operadoreen arteko koordinazio on batekin aurrera eraman daitekela oraintxe bertan diseinatuta dagoen bezala, eta baita ere esan behar da geltokiaren tartean lurperatzea baldin bada 3,6 kilometrokoa, 700 metrotan gutxienez badaudela beste abiadura handiko trenerako 2 trenbidez gain badaude beste 3, eta badago beste trenbide bat merkantzietarako trenez gain Zabalera Iberikoko trenetarako. Beraz, egia da, pikin bat eskasa dela soluzioa, baina akaso nahikoa izan daiteke aurreikuspen errealista batzuetarako. Guretzat nahikoa ez dena biztan da lurperatzearen luzera. Eta horrexegatik zentratu dugu gure osoko zuzenketa, hain zuzen ere ideia horretan. Zabalgana eta Salburuako auzotarrek 11 urtez gutxienez pentsatu dute haien auzoetako trenbideak desagertuko zirela bertatik, 2005 eta 2016 artean, eta beraz, uste dugu, gure zuzenketa zentratu dugu hain zuzen ere ideia hori berreskuratuz, ezta? Eta eskatzen digu Jaurlaritzari eta Sociedad Alta Velocidad Vitoria-Gasteiz abiadura handia SA sozietatea osatzen duten beste erakundei, alegia udalari, diputazioari eta baita Adifi ere, batetik Gasteizekin daukaten konpromiso historikoa bete dezatela trenbideak lurperatuz, ze ja 2005-etik 17 urte pasa dira. Bigarren eskaera bat egiten diegu hain zuzen ere Salburua eta Zabalganako herritarren eskubidetan zentratuz, haien hiri integraziorako eta lotura egokienak izateko duten eskubideak bermatu daitezela, eta beraz beharrezkoak diren obrak egin daitezela, eta baztertu gabe lurperatzea hori aztertu dadila. Ze adibidez Adifek jarri du aitzakia bat Salburuaren kasuan, esan du Errekalehor ibaia dagoela eta ezin dela azpitik pasa, baina egia esan ikusten ari gara nola Adif egiten ari den beste proiektu bat Barakaldon, Kastainos ibaia ere azpitik pasatzen duena oso egoera antzeko batean, eta bertan obra batzuk egin ahal izango dira. Beraz, uste dugu ezin direla halako aitzakiari jarri, eta gainera Zabalganaren kasuan ez du aitzakiari jarri, beraz, uste dugu, utzi beharko liratekela aitzakiak alde batera. Eta hirugarren eskaera, lehen egin daitezela beharrezkoak diren lanak edo azterketa teknikoak, Salburua eta Zabalganara lurperatzea luzatzeko. Hori da eskatzen duguna.